Kaixo, ongi etorriak aieraldea edabideak antolatutako lehenengo berbaldiak saiora. Ikus dezakezuenez aieraldea ekintzen faktorian gaude. Eta bueno, baliatuko dugu espazio hau, ba, gure gana gizartean dauden eztabaidak tratatzeko. Eta gaurko egunean, estreinaldian, ba, pilpilian dagoen gaia ekarriko dugu gurera, eta hori da kultura. Zehazki kultura, pandemia eta bueno, COVID-19ak izandako eragina kulturan, eta ez bakarrik virusak, baizik eta bueno, ba, politika publikoak eta oro har kulturaren kontsumo ereduei buruz. Horretarako hiru gonbidatu ditugu, hirurak eskualdekoak. Alde batetik daukagu Nerea Iglesias Lili, bera antzerki gintzan eta musikan dabil. Nerea, aipatuko diguzu apurtxo bat zeintzuk diren zure proiektuak une hauetan? Kaixo, arrastion, lehenengo eta behin. Bai, nere kasuan musikari eta antzerkilari txikia naiz. Eta orain Maria Estemur proiektua lan egiten dut. Bertan antzerkia, musika eta dantza inklusiboa lantzen da. Eta nire rola batez bizan da piano eta melodika sorkuntza batzuk egin ditut. Eta era berean antzerkilari lanak egiten ditut. Eta oaintze ere banabil, bueno, justu bihar hemen faktorian izango gara, Ainhoarekin batera, Ainhoak idotzi zuen poesia zehorien ukendu Xabier Leteren Arrastuan liburua, eta bere liburutik tiraka ba, musika, piano sorkuntza batzu egin dituen, eta biak dira orain eskutatian ba, ditudan proiektuak. Edarto, minasker, nirea. Bestetik daukagu Egoitz Palacios, Egoitz soinu teknikaria da, baina horrez gain, bueno, badauka zer esanik ere Amurrioko musika giroan, ezta? Bai, bueno, lehenik eta behin arratsaldean eta eskerrik asko gonbideagatik, plazer bat da hemen egotea. Da bai, soinu teknikaria naiz, antxokietan lan egiten dut eta baita, bueno, pues ikusentzunezko teknikaria ere. Eta gero ba Amurrioko Burubioko Kultura Elkarteko kidea naiz baita ere. Bai. Eta azkenik Pedro Ignacio Adrian daukagu, bera da Laudioko musika bandaren zuzendaria, baina Pedro, zuk azalduko diguzu hobeto, musika banda ez dela soilik, ez? Musika banda proiektu anitzagoa eta zabalagoa dela. Bai, ala zan, behitzak pandemia agertu arte. Oain proiekturik ez daukagu, saiatzeko aukareik espaitik ematen. Musika eskola seko gelditu egin zen joan den urtean, eta ja kurtsoa amaitzear dago, orduan ja ez da berriro martxan jarriko. Bestaldetik batako zuzenaria naiz, zuk esan duzun moduen, eta bueno, proiektu ugari nituen eta genituen, baino ere gelditu behar izan ziren pandemia horrengatik, baina ez da dana pandemia horrengatik. Baizik eta jarri dizkiguten oztopoengatik. Eta bueno, saiatuko gara han gelditzen ziren proiektuak martxan jartzen edo hasten, eta haber posiblea den eta uzten gaituzten. Eta bueno, lehengo eta behin, barkatuko da ez da zue, nire euskera gatik, ez aspaldi denik ez dut ez publiko baten aurrian euskera ezberritzen. Baina, bueno, zaiatuko nahi zon behitzen. Bueno, primera moldatzen zara, ez larritu. Bueno, bueno, zuzenean joango gara lehenengo galderara. Zer nolako eragina izan du pandemiak zuen esparrutan? Kasu batzuetan dira esparruan hitzak, kasu batzuetan bakarra, zure kasuan nerea zein izan da egoera? Pandemiaren momentuaren arabera ezberdin izan da. Nire kasuan, adibidez, antzerki proiektuan hasi zen kale antzerki formatuan. Orduan, bi pertsona izan da kale antzerki formatua, erraza egin zitzaigun udan hasi ginela bakaleratzea. Sin embargo, adibidez, taularatzeko antzoki baten edo banadalakoa horia zailtasunak nolabait hasi ziren. Gero ere, adibidez, Ainhoarekin daukadan prozesuan, gubi lagun garela, ez garela ofizialki ezer, entzaiatzeko, batzeko eta gauzak egiteko adibidez gatza izan zen, nahiz eta azkenean trikimailuekin lortu genuen batzea eta bueno, geure proiektua
aurrera ateratzea. Gero, jo, ba, pandemian egia, osea, pandemia hasieran batez ere izan zen gogorra batez bezin elkarbanatzea sortzen dozuna edo joaten zaren egiten. Osea, ederra izan zen denbora izatea praktikatzeko, baino gero ezin elkarbanatze hori denboran zehar, ba, hori latza edo alderik gogorrena da, ez? Eta gero azken finean, ba, bueno, ba, lan baldintzengatik sorkuntzan estabilidad ekonomiko baren esa, ez? Hori oso potente izan zen, jende asko hilabeteka bizi da sorkuntzan eta jende asko geratu zen sarbide ekonomikorik gabe, erterik edo alakorik gabe, ba, bere, bueno, bai, bere baldintza, sektoreko baldintza batzuengatik, ez? Orduan zentzu horretan latza izan zen ere. Eta bidean zeuden sortzaile txikientzat ere, batez ben nahi dutenak bizi soilik sorkuntzatik, ba, baita saia oso. Egoitz, zure kasuan, bueno, bi eremu ezberdinak dituzu, ez? Zure jarduera pribatua nolabait esatear den soinu teknikari moduan, eta bestetik, bueno, ekintza publikoa Burubio kulturgunean, ez da? Bai, nire, bueno, Burubio da, ez da alderdi profesionalean sartzen, ez da, erabat esatearen. Ba, nire eremu profesionalean dela teknikari bezala lan egitea, ba, zazpi hilabete eman nituen lan egin gabe, porque hori, nik enpresa batean egiten dut, non udal ezberdinetarako lan egiten duen, hau da, subkontratazioaren bidez egiten dugu lan, eta antxoki gehienak itxi egin ziren, eta kontratuak eten ziren. Orduan, naiz eta nomina bat izan, estatuak horrela behartu zuelako alarmaren dekretuan, pues ezin izan genuen lanik egin. Baina gero badaude beste lankide batzuk, pues jirak egiten dituztenak eta barrekoak, kalean egiten dituztenak lan, pues hori, badaramatela urte eta piko lan egin gabe. Eta gero, pues Burubion ez dugu apenas ezer egin, bi bolo baino ez ditugu egin, porque hori, pues ez jakintasuna oso handia izan da, pues sektore honetan, ez? Aforoak murriztu behar izan dituzu, claro, gero, pues atxetik datorren prekarietate hori zer egingo duzu bultzatu, musikariei zer eskainiko diezu aforoain txikiekin, porque, osea, ez daukazu erakunde publiko bat atxean dirua eskaintzeko, orduan, pues tesitura horretan egon ginen, barne eztabaidak esan genituen eta erabaki genuen, pues gauza oso konkretu eta txikiak egitea. Pedro, zure kasuan aurreratu duzu ja apur bat, ez? Zein da zuen egoera? Bai, bueno, pandemia hasi zenean, bueno, danok egon ginen konfinatuak, bai? Bueno, konfinamenduaz geroztik, ba, pentsatu genuen, ba, posibila zela zaiatzea, baina ez dana itzi zuten, lokalak itzi zuten, inolako aukera, sartzeko inolako aukera garik. Orduan, horrek ze suposatzen zuen, bueno, hor ere sartutea, ez bakarrik ez zaiatzea. Bere artxiboari artxiboarekin ezin genuen beharrein eta horre suposatu zuen beste bandekin ohitura genuen bueno, banden arteko trukea egiten genuen lan banden arteko truke partituren trukea posibilitatea izatea eta ordun artxiboa horre ondorioz artxiboa ez zen berritzen ez da berritu eta bueno normala da berritzea. Gainera ordenadora aportu zen, ezin duzu sartu, ezin duzu ekosi zelan dauen, eta, bueno, temperatura dela eta, bueno, aportu izan, eta oso latza egin zagu, ba, errekuperatzea, dandana errekuperatzea, bueno, dandana ez dugu errekuperatu. Eta artxibo da, artxibo historiko, eta do artxibo digitala, zein artxibo, paperezko artxiboa. Bestetik, bueno, harreman personalak, nireak esan dagoen moduen, ez bazara
elkarganatzen, jendearen ez baduzu elkar bizitzen, ez baduzu zaiatzen, ez baduzu ezertarako elkartzen, ez? Biltzar edo batzar bat egiteko, ez? Orduan galtzen da relazioa eta bueno, batzuk hartu da hori beste bide bat. Eta normala da. Eta hori da, igual gauzari txarrena. Eta bestetik, eta hori da, hori oso latza da, zeren guk sustatzen gara gure aktibitatea musika eskolan. Eta musika eskolatik ez da bi urtetan edo bi kasurtetan musiko bat ere atera. Eta ateratzear atxara egozian mutil batzuk, bueno, neska mutil batzuk, ja jotzeko gai, ez? Eta hori galdu indira, eta ez dakigu barriro hartuko da horien aktibitatea. Eta horrek zizukatzen du, bandaren biziraupena talka horrien egotia. Ez dakigu, nik ez dakit orain, ez dakigu zen egoratan gauzen, ez? Menetan, elkartu arte, berriro elkartu arte, ez dakigu. Ze, WhatsAppen bidez eta holan, bai, baina horrek ez du bizirek emoten. Zuke elkarren bizitza egin behar duzu, zeguak egiten den erlazioak eta holakoak, hori beharrezkoa dira holako talde baterako. Demagun, banda, jende ugariz osatutako talde baldala. Orduan, ez da maneiatzeko den talde errez bat, aleginak egingo du, baino galdu ditugu bi urte. Eta bi urte holako talde batean dira gehiegi. Bueno, aipatutako pandemiari lotutako baldintzak ez ezik ere nolabait egon da giroan prekarietatearen aipua, ez? Nolabait pandemiak sakondu du prekarietate horretan eta ja arazoa zen aurrekoa edo pandemiak bestelako egoera bat sortu du? Zein da zuen diagnosia? Nire ustez, pandemiak azaleratu du aldez aurretik zegoen arazo bat. Hau da, nire ustez oraindik ere jendarte bezala eta politika publikoetan ez da ulertzen zer da kultura. Gure dotesan, nire orain eskatzen didazu definitzeko kultura eta egon gaitezke hemen labordu definitzeko zer dan kultura. Baina eske ez dago perspektiba kulturalik. Ez, nire ustez programatzerakoan, gauzasko egiterakoan ez daude gaineratuta gaur egungo paradigma kulturalean agerian egon beharko litzatekeen hainbat hausnarketa eta hainbat kontu. Ez da zaintzen bizitza kulturala. Ematen du badela tarteka programatzea eta jazta. Baina eske kulturaz da soilik hori, da egunero elikatu beharko litzatekeen zerbait azken finean. Egunez egun, gure otesan, teknikari baten kasuan ez da bakarrik bere bologuna. Teknikaria entzaiora dator, teknikaria bere diseinuak egin behar ditu. Bere kasuan aztertu behar du zer nolako programazioa egin behar duen, zer nolako partiteroak bidu behar dituen, zer nolako moldaketak egin behar dituen. Eta nire kasuan beste, hainbeste, beste pila bat prozesu barne biltzen ditu egunerokoak. Eta gainera kultura bada ere gu orain nola harremantzen ari garen hemen. Bada zerbait oso sakona, eta oraindik ere oso azaletik lantzen ari da eta arazo struktural bat jartzen du mai gainean eta niretzat jartzen du mai gainean oinarrizko giz eskubideen oinarrizkoen urraketa bat. Hau da, ez dela bermatzen kultura eta ez dela bermatzen sarbidea arteari. Eta hori herrikideen oinarrizko eskubide bat da. Orduan askotan, aspaldi honetan, babestu behar da kultura bai ala ez. Ez ez da galdera bat, ez erantzuna da bai. Osa, ni gaur txip horrekin entorren, ez? Askotan, bai,
politikamente korrekta edo lasaia, ez, beti justifikatzen burua eta gauza bat beste. Ez, eske kultura oinarrizko eskubide bat da. Eta orduan eske ez dago galderarik aber aurrera atera behar denala, ez. Eske aterra behar da, hor egon behar dalako, pilar bat da. Eta, bueno, ba, gaur egungo egoeran, bai herri mailan eta maila handiago baten ere, islatzen du argi eta garbi, hori ez dagoela argi, nolabait. Orduan arazo estrukturala bat da, aspalditik datorrena, orain mai gainean jarri dana, eta gian jarri da mai gainean, ba, nolabaiteko buelta potente bat emateko, eta ea, orain prekariedadearen, ez dakit, maila potente honetan, igual beste puntura batera iritsi gaitezke, baldin eta horretarako indarrak jarri nahi duten, ez? Batzuk hortik, goian. Egoitz, zure kasuan, aipatu duzu prekarietatea bai zure lanpostuan, bai burubionez eskaini aldu zuen ereduari dagokionez, ezta? Bai, bueno, gure lanpostuan, ba hori, ba... Osea, aspalditik gure artean, teknikarion artean, jasotako edo izandako eztabaida bat izan da beti, porque bueno, pues batzuk igual ez dakite nolakoa den gure lana, ez? Adibidez, zuk kontzertu batera soaz, antzerki batetara, dantza emanaldi batetara eta pues 15 minutu lehenago soaz, emanaldia ikusten duzu eta etxera soaz, baina jendeak edo guk denbora asko ematen dugu hori eskaini ahal izateko, pues udaran adibidez, pues igual 20 ordu emanaldi ditugu etxetik kanpo, 20, 22, pues hiru kontzertu, erromeria, eta hori, pues goizeko 9:00-etatik urrengo eguneko goizeko 8:00 arte. Eta hori ez da kontuan hartzen, eta gero pues soldatak ez dira horrekin konparatuta pues bat ere akordeak, eta hori lehendik ere bazegoen. Eta orain pues imaginatzen dut, zeren ez da asko berpiztu kulturako mundua, kontzertuen mundua, alik eta okerrago izango dela. Hori da nik uste dudan, abintzat. Eta gero ba, taldeekin ere, pues, hori, bueno, denok ikusten dugu, ez? Programatutako ekintzetan, eta bar, pues, taldeek katxe minibo bat eraman alizateko poltsikora, pues, bi pase egin behar dituztela, oda, bikoitza lan egin, eta horrelako gauzak teknikariak ere, hori, agentziek ere pues, programatu gero, kantxelatu gero, programatu ere, gero pentsatu nola egingo dudan. Ez jakintasuna oso handia izan da, ez da eman protokolo bat, ez da eman argibiderik, inongo argibiderik. Tardun, ez jakintasun horrek, pues, eraman gaitu, asko zere gehiago lan egitera, eta gutxiago kobratzera. Bueno, gutxiago ez, baina lan gehiago egin dugu soldata beraren truke. Eta lehen txikia zen soldata. Pedro, zure kasuan, aurretik sumatzen zenituen arazoak eta orain sakondu dira, edo beste zenatoki berrian kokatu zen? Aurretik nituen arazoak pandemiak sakondu ditu, hori esan beharrik ez dago. Baina guke, bueno, baina gure arazoak estrukturalak dira. Ez dira, bueno, beti da nik, beti izan ditugu arazoak. Bata izan leke, bueno, badira ja daramatzagu urte batzuk, edo urte asko, urte batzuk udalarekin hitzarmen barik, hitzarmen edo konbenio barik. Horrek suposatzen du, edo horrek suposatzen du, aktibidade egonkorra eta kontinuada ez posibilitatea ez izatia. Orduan, zer gertatzen da? Konbenio barik, eskola barik, musika eskola barik, zeren hortik sortzen da arrobia, hori da arrobia bandarako. Antzoki barik, guk oin arte udazkeneko eta neguko demoraliko kontzertuak ospatzen ditugu Elizan bertan. Bueno, Elizak ez dauka akustikarik, guretzako ez behintzak, koro batentzako igual bai, posible, igual ona da, inkluso. Baina, egin dugu hor,
hortze gertatzen da, entzegutan lantzen dituzu gauza guztia, bitxikeriak eta olakoak ez dira entzuten edo galtzen dira. Eta penagarria da, oso penagarria. Eta bestetik, bueno, udarako kontzertu, udan egiten diren kontzerturako ere ez dago esparru bat edo esparru egokia. Edo, baldin badago, esaten dezute jotzeko beste lekutan. Eta orain hasi dira sartzen eskua hor, jo behar duzu hemen, Plaza Alberto Zeron. Eta, a ber, zer gehiago. Lokalak, bueno, ba, hogei da, egun da hogeita lau urtean zehar, bandak izan dituen lokalak, izan dira inor nahi ezuenak, zituenak. Ez dira beti, ez dira izan egokiak musika praktikatzeko eta hitzeko. Eta orain, ikusi egin da. Kontuan, kontutan hartu behar da, izan dugun edo izan ditugun lokalik onenak izan direla gaur orain genituenak. Orduan, pentsaizue, ze lokalak, ze nolako lokalak izan ditugun orain arte. Eta zer gehiago, ba, hori, ba, musika eskola, antzokia, eta... Bueno, orain hasi dira, bueno, hitz egiten plan integral de kultura delakoa. Eta, bueno, plan integral de kultura, ez da ez egitea lokalak, desustatzea, saiatzea, ez utzi saiatzea, ez utzi bez sartutea, edo banaka sartutea. Zer, bueno, Eusko Jaurlaritzak hartutako, bueno, dekretuaren, aldarrikatutako dekretuaren arabera, tal, edo dekretuaren erruz edo ondorioz, bueno, edo aitzaki hartuta, dekretua hori aitzaki hartuta, klaserik, ezin dugu klaserik emon. Orduan, zeratik, guk banaka ematen dugu klaseak, banaka edo binaka, ze, bueno, bai, irakaslea eta ikaslea, gela batean bertan, bai dauz, bai, baino, dekretuak ez dau ukatzen hori egitea, zergatik ukatu digute, ez sartutea berez, izan da sartutea ez, eta hori ez du inor konprenditzen, ez amengoa eta ez inongoa, laudioko bandaren kasua da famatua, osea, benetan, baina mundu osoan, bandaren mundu osoan daude harrituta amen gertatzen denarekin. Eta, bueno, sakundu egin da, edo airean, edo alaua zetara geratu dira, amen dauzen kulturai dagozkien ezak, ez? Bai, eta gero horrez interesgarria da, aipatzen zunena plan integrala, hor nola baitu orain, ba, daude plan de kultura, udaletxekiten eta horrela, eta zu jasotzen duzu etxean suina, esaten daudela egiten prozesu parte hartzaile bat, ez? Eta arduen, hori interesgarria da, hamen bakoitzak zer ulertzen dugun prozesu parte hartzaileaz, ez? Zer, eta nola gauzak kudeatzen diren, ba, bueno, niretzat parte hartzaile ez dakit izaten ari den, ez? Edo nahi duen horrela izan. Bueno, ja, urrengo galdera zen, ba hori erakunde publikoen erantzuna nolakoa izan den, baina ez dakit azaldu zueneko... Printzipioz gainetik ez dakit sakondu nahi duzuen horretan. Noski. Erakundeek emandako erantzuna egokia izan da, zuen ustez murriztu du gehiegi jarduera, edo zer nolako ikuspegia daukazue horren inguruan? Eske, nire ustez, zure daukasunean presupuesto kultural bat, inbertitzeko da? Eta nire, osea, nik entzun dudanean batzutan, ez, gaude aurresten, presupuesto kulturaletik, eta oso gauza erraro egiten zaitori egitea. Zue, kasu partida kultural bat, herrian egiten diren ekintza kulturalen edo taldeen bermatzea, osea, ze horren aktibitate bermatzeko.
Orduan, aurreztu ez dakiz zer, baina eske da inbertitzeko, osea inbertitzeko eta hori gero nolabait herriarentzat, herrikideei zerbait sortzeko, ez? Eta gainera azkenean erakunde publikoak gutxi egitea eragiten du guztiz herrikideen imaginarioan. Eta oso arriskutsua da, zelen ja alde batetik zeuden artistak edo ez dakiz zer, eta gero herrikideak eta orain distantzia horiek asko zere gehiago handitu dira. Eta hor dago pixkat egoitzek aipatzen zuen nola batzutan esankitasun asko dagoen federalaren inguruan, gero hori askotan eramaten du galdetzera, eta zergatik kobratu behar duzu egiten duzun lanaren gatik, ez? Osa, azkenean publiko horretatik, egon barko litzateke begirada bat, ze horrek dauka inpaktu bat zure herrian. Eta noski badagoela, bueno, ez plan de kultural bat izan beharko lukete gaur egungo errealitateari zea aurre egiten diona. Osa, ezagutu zure herria, ezagutu zure herrian ze kolektibo dituzun, ezagutu kolektibo hoien nagusiak joaten dira batez be honetara, gaztiek honetara, ez dakiz ze honetara, ez? Osa, bermatu pixkat denen nolabait, bueno, beharrak esango nuke. Bai, edo interesa edo. Edo interesa, hori da. Eta erora berean programatzen duzu eta perspektiba batekin, ez? Osea, nola izan daiteke igual programatzea eta euskaraz agertzen jo? Ez dut esaten da euskaraz izan bardanik. Baina esan Euskal Herriko herri baten. Orduan agian euskara, ondo legoke nonbaitetik agertzea programazio baten adibidez. Edo begirada feminista bat, edo begira anistasunaren begirada bat, edo begirada polibalente bat, begirada garaikide bat, ez? Osea, begirada anitz batetik, lekua ematen diona ez kulturari baizik eta kulturei. Ze ez dago kultura bakarra. Orduen, bai, badago lan bat asko egiteko nire uste sortik. Osea, aztertzeko, ikertu eta zure herriari bultzada bat emateko. Osea, aurrera egiteko herri bezala ere. Egoitz, agian gaude nolabait arreta asko zentratzen herrian, kasu honetan agian Laudion, agian soinu teknikarien ikuspegia zabalagoa da, ez? Marko handiagoa dauka, ez sektore bat delako, ez dakite sektore horretatik nola ikusten duzuen. Bai, bueno, nik ikusten dudana, ze azkenean, bueno, erlazio daukazu instituzioekin eta administrazio publikoekin, uste dut eta nereak lehen komentatu ere, ez dagoela kulturaren inguruan inongo eziketarik, ez? Eta esan nahi dut, administrazioek beti bilatzen dute, oza, dirua dago, dirua jartzen dute, eta beti nahi dute errentagarritasun bat. Eta kulturari errentagarritasun ateratzea eske, osea, ez litzateke ez da kontemplatu ere egin behar. Osea, eske, errentagarritasuna norbanako entzat izan behar da, herriaren txat, bakoitzak nahi duenaren txat, baina beti daukate ikuspuntua bueltatu behar dela. Udalari edo diputazioari edo zuk inbertitzen duzu diru bat eta bueltatu egin behar da. Eta hori nik ez dut inolaz ere konpartitzen eta uste dut hori dela ondorio bat, pues, daukagun heziketa kulturalari buruz eta gure lanari buruz, ez? Eta hor, egin diazun galderaren inguruan, niri askotan gertatu zait, pues, esan dizutela lagunek edo kuadrillakoek, hori bilazazun lan normal bat, eta barkatu, osea, eta gure industria bat, eta nik kultura industria bat bezala ikusten dut, eta orduan, zergatik ezin dezakegu izan errespeto hori besteen gandik. Osa, hortik kanpo dauden guztien gandik. Osa, teknikariak, adibidez, edo ikusentzunezko langileak, osa, milaka kaleratzen egon ziren pasaden martxoan, osa, duela urte bat eta piko, porque jendeak ez zeukan kontratu erregular bat. Jende askok lan egiten du, pues, egunez egun alta eman da. Orduan, hor milaka kaleratzen egon ziren. Eta pues hemen adibidez du Afexen, kriston arazoa dago eta izan du errepurkusio oso handia, baina nork esaten dit niri gure sektoreak ez daukala industriak daukan garrantzia. Zergatik ez dugu hori parekatzen? Pues uste dudalako ezik eta arazo bat daukagula gizarte mailan, kulturaren inguruan, porque jende askok hobi bat bezala hartzen du pues musika jotzea edo horrelako gauzak eta beraientzat hobi bat denez eta zuretzat lan bat, pues uste dut hor dagoela kriston lana egiteko.
apur bat gogorra igual erreflexio hau, eh? Baina... Bueno, bakoitzak ba, behar esparrutik. Ez gara etorri entzun nahi genuena entzutera, baizik eta esan nahi duzuena entzutera. Pedro, zure kasuan, aipatu dituzu hainbat oztopo erakundeen aldetik, nolako iritzia duzu administrazioen inguruan, ez? Bakarrik udalari buruz, baizik eta nolabait administrazio publikoek eman dioten erantzuna krisialdi soziosanitario honi. Bueno, administrazioak amen laudion eman duen erantzuna erantzunari erantzuko diozu. Ba, bueno, amen bueno, nik ez nuke dena nik ez nuke desberdinduko publikoa edo erakundetik etorritako edo sortutako kultura edo herrikoia batazin bestea zarra ala ona denik. Ondo funtzionatzen badau, ona da. Baina pentsau behar da horie gu artista garela. Eta artista bati ezin diozu esan zer egin behar dauen. Eta nola egin behar dauen, eta noiz egin behar dauen. Zeratik, berak baino, inorrez daki bera baino zelan egin behar dauen. Eta nola egin behar dauen, eta zeratik. Gu gara oso gurekoiak, nerekoiak. Gustatzen zagu egiten duguna, eta gustatzen zagu be, jendeari guk egiten duguna gustatzea. Eta haiek sartuten badute eskua, jai dugu. Sartu behar dutela, zea da. Dirua, berpizteko, burtsateko, eta gut daukagun patrimonia, ondarea, ondare kulturala, ba, mantentzeko. Besterik ez da hori egin behar. Orain hasi dira hori program integral eta helakoan, zertako? Hor egiten dana, guk egiten dut ditugu, eta hemen gauzen, ja egiten dugu. Ezke egin behar duzu, ezke ez dakit Facebook bit, ez, hori ja egiten dugu. Inor, guk badakigu zer egin behar dugun, eta aldarrikatzeko eta jendea entera dadila zer egin behar dugun, eta noiz egin behar dugun, noiz eta nun egin behar dugun. Eta egiten dugu, haiek ez dakite egiten, eta gainera, kanpotik eta horri behar dire, guk esateko zelan egin behar dugun, kanpotik guk ze gara, umezurtze garela edo umezurtze gara, ezke ez dakit zergatik egiten da hori. Ezke nik egon naz, hortan eta badaik ez egiten da. Eta hortako ez da kontratatu, ez da enpresa bat kontratu behar. Guk badakigu, entzun, funtzionatzen duten elkartei entzu izu. Eta jakingo duzu, ze behar duten nola egin daiteke haieke jorratzen eta egiten diren ekintzak, eta hortik aterako da zerbait. Eta zerbait ona, ziurazki. Baina esaten ba, artista bat, berriz esango dut, artista bati esaten badiozu, zer egin behar dauen, igual kontrakoa egingo dau. Edo ez dau egingo, ziurazki. Baina bultzatzen badiozu, ondo egiten dauena jarraitzen eitzeko, ahalik eta ondoen egingo dau. Eta hori, hor dago bakoa. Hor dago haukoa, eta hor dago misterioa, ez dago misteriorik. Guk artistak egin nahi ditugu gauzak ondo, eta ondo nahi izanik be, askotan, ez dira ondo urteten gauzak, bai? Baina hori da, hor dago haukoa. Bultzatu, entzun, eta dirua sartu. Eta azpegiturak egin. Claro, egia da hor, justo laudion, nolabait eraldaketa prozesu bat bizitzen ari dala, ez? Kulturetzea dago obretan, liburutegia tokiz aldatuko da. Osa, gauza pila bat mugimenduan ari dira. Eta normala da, agian prozesu parte hartzaile bat martxan jartzea.
baino egin benetazko, nire ustez, prozesu parte hartzaile bat, non benetan entzuten duzu jendartaren beharrak, eta bueno, iristen zaren bakoitzan, a ber, danokadoz egotaz osaia da, baina bueno, nola bait, benetazko entzumen bat sortu eta ikusi ze, bueno, elkarte, ezagutu elkarte bakoitza, benetazko dialogo bat edo izketaldi bat sortu ba, herriko elkarteekin eta herriko bestelako sortzaileekin ere, hau da, herrian gaur egun ez dago estentzaiotzeko espazio bat, osea, eurek ez daukate banda bezala, ba, ni are gutxiago daukat espazio bat proiektu bat aurrera ateralizateko. Orduan, bueno, apiskat beharrak entzun eta hasi, ba, bueno, parkean edo herrian toki ezberdinetan estrategikoki, ba, aktibitateari bere tokia emoten, ez? Baina egiten baldin modu parte, prozesu parte hartzaile bat, izan dadia benetan jendea entzuteko, eta saiatzeko, ba, alde neurrian, esaten baldin badizute, bandako instrumentuak ez dutela alboan izan behar bero pila bat, eta bero gaiu pila bat, eta hori egon bardera klimatatuta erazehatz baten, eta akustika baten, batekin, ba, bueno, alba duzu entzun, eta saiatu olako oinarrizko gauzatzuak, adibidez, ba, aintzat hartzen, ez? Bueno. Eske, barkatu da, Aitor. Horren inguruan, pues, biek komentatu dute hori kultura planen asuntoa eta guzti hori. Eta niretzat hori adibide oso egokia da ikusteko nola kontratatzen duten enpresa bat edo udalaren bitartez egiten duten hori eta elkartekin biltzen dira eta gero jasotzen dituzte datuak eta estel batetan sartzen dute eta jazta, ja da dirua sartza eta errentagarritasuna hau da, dirua sartu, datuak jaso. Eta bilera bat egiten dute elkarte guztiekin, baina zergatik ez doaz adibidez musik bandako entxegu batetara egun batean, eta ikusten dute nola funtzionatzen duen. Eta zergatik ez doaz ez dakinora eta ikusten dute benetan nola funtzionatzen den. Hori ez da inoiz egiten, osea, zuk zerbait ezagutzeko bizi behar duzu. Bilera batekin ez da, ordu bateko bilera batekin urtean behin, osea, ez duzu ezer ezagutuko. Eta uste dut, pues, beraien lan izan beharko litzatekela, pues, murgildu horretan. Bueno, berez, atera dituzu nolabait, zenbait abia puntu, bestelako kultura kudeak eta proposatzeko, baina galdetu nahi dizuet ikuspuntu orokorra aintzat hartuta, ea sumatu duzuen bai, nazioartean edo beste esparru batean kultura tratatzeko eta kultura sustatzeko modu egokiagoa edo ez dakit egokiena, baina bai bueno, gogoko duzuena. Lehen aipatu dugu estatu frantsesaren, hemen off the record, aipatu dugu estatu frantsesaren kasua, ez dakit zuek ereduren bat duzuen buruan. Ba, egia esan da horren inguruan ez dakit asko, edo ez dakit beste herrialdetan, osea, egian bai Argentinan egon nintzen antzesten eta badakit zer nolako apresioa dagoen Argentinan adibidez antzerkiarekiko, baino ez dakit zehazki adibidez baldintzen aldetik eta horrela ez nintzen, osea, egon nintzen garaian ez nintzen iritsi sakonera aber nolakoak ziren baldintzak edo nola kudeatzen zera hori, ez? Baino ni aurreko urtean egon nintzen Bartzelonan eta hor bai oso interesgarriak ibiltzen zitzaizkidan lan egin nuen arte komunitario proiektu baten, eta hor badaude Eskola de las Artes edo arte komunitario proiektu asko, ez, komunitatetik jaiotzen dira edo komunitatearen zat bi eretara, eta oso, ez dakit, oso planteamendu interesgarria dela iruditzen zait, ez? Pixket, azken finean, artearen erabilera, ba, komunidade bezala sendotzeko, ez? Sendotzeko, entzuteko apurtzailea izan dadin, eta orduen zentzurretan bai interesgarri egitu zitzen, ba, Bartzelonan dauden La Escola de las Arts, del Hospitalet, edo neurri berrian, ba, Xanfra dela adibidez Rabalen dagoen beste proiektu bat, de artes eszenikas eta musika. Bai. Egoitz, lehen aipatu dugu estatu frantsesa, ez dakit azaldu nahi duzun estatu frantsesean dagoen eredua indarrean. Ez nahi zosa ditua, hori lehenik eta behin, eh? Baina, bueno, nik dakidanez, igual ez nago okertu dago naiteke, eh? Baina bertako ikuskizunetako langileak paroa edo diru prestakuntza bat jaso alizateko
ez dute adibidez hemen egin behar duzulan urte batez, lau hilabete jaso alizateko. Ba, bertan kultur langileek edo dirua jasotzen dute urte osoan. Hau da, zuk lau hilabetez egiten baldin baduzu lan, pues, gero egun horiek kontutan hartzen dizkizute urte osoan zehar diru sarrera bat jaso alizateko. Intermitance deitutakoa. Eta bueno, hemen Eusko Jaurlaritzak behin baino gehiagotan esan du artistaren estatutuaren bidez horrelako zerbait egin nahi duela, baina bueno, ikusi da pandemia garai honetan banatu dituzten hainbat bi edo hiru diru laguntzen artean batetik oso zaila zela diru laguntza horietara pues Orkestea, hori kondizioak betetxa eta bestetik diru kopurua oso txika izan dela. Duan nik uste begiratu gu beharko luketela, behar lana denez eta guk ordaintzen diegunez, pues, beste herrialde batzuetako ereduak ezagutu, bertara joan, bertako agintariekin hitz egin eta pues, ona ekarri. Ados. Pedro, zure kasuan, gutxi gora beraren aipatu duzu, ez? Bestelako keio tokiko tasunatik abiatzen zara eta aipatzen duzu, ba, bueno, herriko beharrak eta funtzionamendua ezagutu behar dela lehenik eta behin, ez da? Bai. Ez dakit horretan sakondu nahi duzun, edo... Egoitz. Egoitzek zan duen harira, bai, barkatu. Bueno, hemen diru laguntzarik ez da izan, eta oso zaila zen aurkeztutea eta eskuratzea berez, eskuratzea be. Baina egia da, musika bandak ohitura edo historikoki daukaten historikoki oso historia luzea daukaten komunitatean, izan ere komunitate valenciana, hor aurrezkitu erakundeek aurrezkitu duen dirua multiplikatu egin dau. Laguntzak emoteko. Eta behin, konfinamendua akabo gala, hasi dira jotzen, bandek izan ziren protokola egin zutena, eta oain ja badagoz martxan, eta inoiz baino diru gehiago eman dizkiete. Inoiz baino diru gehiago eman dizkiete, zeren badakite momentu latza direla eta aurrezkitu dute dirue, ez du ezer egin, hor egongo da dirue, suposatzen da. Baina ez dut uste. Adibidez, beste herrialde batzuetan, Alemanian edo Frantzian edo Erresuma Batuan kasu, oza, antxokiak, zinemak, ekitaldietako eremuak itxita egon dira, baina dirua jaso dute. Hemen ez da hori gertatu. Adibidez, uste dut, lehenengo diru laguntza izan zela 1.000.000 eta 1.500.000. Eta hori, zuk hori gero, hori telebistan eta aldizkarietan eta egunkarietan oso ondo hartzen du, baina gero hartzen duzu eta zatitzen duzu 1.000 euroko soldata bat zei hilabetez, eta zenbat da, zenbat pertsonentzako da. 200 pertsonentzako diru laguntza, eta zenbat jende dago lan egin gabe. Adibidez beste herrialde batzuetan, adibidez Alemanian, deklaratu egin zuten kultura como bien esencial. Hori hemen, ez da pentsatura egin. Orduan, hori izan dugu, nolabait, kontzeptu moduan, ez? Kulturaren kontzeptua izan da agian pairatu duzuen aldeetako bat. Eta gero, egon da, berez, modu zurrunean, osasunaren kontua, ez? Orain, kulturaren mundutik, aldarrikatzen da, kultura segurua dela, ez dakite horrekin bat egiten duzuen, edo zenolako ikuspuntua duzuen horren inguruan? Nire ustez bai.
osea, bada beste alderdi bat egunerokotasunekoa eta ba bermatu behar da segur ba izatea, eta horretarako ba sanidadedik edo dena delakoa, ba neurri batzu jartzen die, ventilazioa, maskaria gauza bat beste, eta bueno, ba betetzen dira sektore edo arte disiplina bakoitzean, ba modu baten edo besten, baina nire ustez erantzuna da baietz, gainera ikusi da, osea edo ikusten ari da hainbat kasuetatik tiraka posible dela kultura egitea, osea kultura egitea eta kultura segurua egitea. Osa, ez dela beste ezer baino inseguruagoa, edo hori da behintzat nire uste pertsonala. Baldintza baten, aldala. Zuke goitze, bai Borubion zein soinu teknikari lanetan, ze ikusi duzu? Edo... Bai, bueno, nik Amurrioko antzokian egiten dut lan gehien bat, eta, bueno, tokatu zait lehenengo pertsonan bizitza kultura segurua dela. Porque jendea maskerillarekin dago beti, sartzeko eta irtetzeko protokoloak oso zorrotzak dira, jendea ez da pilatzen inoiz ere ez. Hau da, ez da ez metro, ez egazkin, ez da horrelako leku bat. Eta nik uste, gainera uste dut abenduan atera zirela Espainiako gobernuaren datuak eta portxentai oso bajua kontagiatu egin zela kulturan. Beraz, ez dakit zergatik ez diren aforoak handitu eta horrelako gauzarik egin. Pero, zein da zure iritzia? Bueno, nik enuke esango kultura segura nik. Baizik eta aktibitateri seguruna dela. Baldin eta hartu beharreko neurriak hartzen badia. Orduan, ez dago eztabaidarik. Zergaitik da segurua jotzen badu banda municipal batek esangura dut pagatuta dagoena arroles aurretik jotzen badau eta musiko ez profesional, bueno, entre comillas artean bate jotzen badau, ez da segurua. Hori siniesgarria da. eta baten batek seguru sinestu egin da. Orduan esta, es que hau da, bueno, hau da etxeko, bueno, urte oso bat. Gure kasuan, a ver, zen dekretua, zen, las actividades musiko-vokales o los estos musiko-vokales no profesionales, komila artean, ezin dute jo, vale? Orduan, zein da profesionala? Adibidea jarriko dut. Zuk ezin duzu kontratatu hortik agertzen den edo esaten dauen doktor osagilea dela agertzen den edo zein, ez? Doktor izan behar du, ez? Titula izan behar du, ba, hori hortik, alde hortatik bada profesional. Baina bestetik kontratatzen baduzu edo zein titulu barik baitare profesional. Zelan egiten da hori, zelan, non dago, zentura, non da? Bai, muga profesionaltasunaren eta profesionaltasunezaren artean ez dela bateria. Oize. Prekarietatearen ondorio bat. Oize. Profesionala izateko egon behar zara altan... Nola ziurtatzen duzu zu profesionala da? Regimen de artistas. Claro. Eta, claro, nork egin dezake hori. Osea, zenbat ingreso izan behar dituz urtean, autonomo egiteko eta regimen horretan altas egoteko. Duan hori prekarietatearen hori. Claro, nire kasuan nahi ez, ni kompainia baten kontratatua nago, orduan nahi ez Donostira mugitzeko askotan ez dut arazorik izan. Baina, claro, eskin etxan zen, como, nik aldet, baina, sin embargo, osea, nire albokoak aldiz ezin du. Eta nik, osea, san ni baldintza baten negoena, batez be, pues hori, laborala, kontratupean eta gauza beste, baino ez nire laguna esalako ni bezain beste profesionala, ze bakoitza gure lana pertinentea da espazio eta marko, uneko marko baten, ez? Orduan ez da, como, san kontu, bueno, bai, oso burokratikoa, ez, guztiz. Zen eta profesionala ez, profesionala bai, eta zuk esaten duzula autonoma pagatzeko gauza bat beste, osea, are gehiago aurtengo situazioekin kontzo gatza, ez? Bueno, eta apur bat orain utziko dugu alde batera, bueno, edo ez, erakundeen papera, ez? Eta, bueno, itxe ingo dugu berez, amaitzeko
kulturaren garrantziaren inguruan, ez? Egon ginenean itxialdian kultura izan zen segulako taula, ez? Ezitotzeko, horre isolamenduan, ezitotzeko itxialdian, baina horrek ez du islarik izan prekarietatearen amaieran edo artisten bizi baldintzen hobetzean. Orduan, erakundeak alde batera utzi gabe, nola aldarrikatu kultura, zein da bere tokia eta zein da garatu behar dugun kulturaren kultura. Hau da, nolako harremana izan behar dugu herritarrok kulturarekin, gure esku dagoena behintzat egiteko mundu prekario bat izan ez dadin. Galdera zaila, eh? Bai, claro. Bai, eske monopolizatu dugu asko, ez? Konbertsazioa hor erakunde publikoak eta gauza bat beste. Ba, ez dakit, kultura izan behar da jendartaren beste oinarri bat, hezkuntzaren berdintzu, osasunaren berdintzu, garatu behar dana eta azken finean nire ustez arteak eta kultura jartzen gaitu asko pertsonak izatearen tesitura horretan. Eta pertsona eta presentzia eta geure emozioekin konektatzen gaitu, geure osotasunarekin, kulturak hausnartzera eramaten gaitu, astera eramaten gaitu, aurrera egitera pertsonak bezala, ez? Osea, nire ustez, Katalunia irakurtzen nuen bezala horako ba, mani haundi baten ostean, ez? Un poble sense kultura, un poble sense futur. Osea, zuk ez baldin baduzu zure kultura elikatzen zure herrialdean, zer nolako etorkizuna espero duzu zure herrikidengan? Bada empatia, bada empatia garatzeko bide bat, begirada kritikoa, jendartea edo jendea sentikorra izateko modu bat, bada jendean, ez dakit, bere emozioen eta barne prozesuen inguruak hausnartzeko tresna bat, bada bizitzari beste dimentsio batzuk ematen dionzea bat, bizitzan gertatzen diren gauzei milaka irakurketa eman aldion tresna bat da ere. Orduan, bada, bazken finean hori, jendarteari garatzeko eta azteko, edo garatzera eta aztera eraman aldion erreminta bat. Eta askotan ere bai, bada provokatiboa eta bada sortzen ditu gauza asko. Eta hori, pixka eta nire ustez hor dago kulturaren, bueno, hor da kulturaren lana, ez? Eta funtsezkoa da, pues hor eskoa sartzea behingo, zeren eta jendeak galtzen ari du ohitura kultura sortzearekiko, kontsumitzearekiko, bueno, kontsumitu hitza igual ez gehiegi gustatzen, ez? Baino kupai kultura, baina bueno, egia da mundu, oza, moneda mugitzen dugula etengabean, orduan hori ere momentu baten azaleratu behar da, ez? Baina hori, osea, ze gure irudimena eta zer lotzen dugun kulturarekin, ba, eske dauden ohiturak oraintze bertan dira oso eskasak, ez? Orduan, ba, bidea izan beharko litzateke jendeari gerturatu berriz ere, ekintza kulturalera, erakutsi zer dan artea, eta horretan ez zitu eta ez zitu txiki-txikia garenetik. Eta horretarako, ba, ez dakit, artearen eskolak edo, ez dakit, proiektu bat abiatu hori ba, bideratu alizateko modu baten edo besten, ez? Egoitz, zure kasuan, nola ikusten duzu edo zein da kulturaren rola eta nolako harremana izan behar dute herritarrek horrekin? Pues nik uste dut, osea, ezinbestekoa dela alde batetik. Baina uste dut ere bai, pues oso mugatuta dagoela azkenean kulturak azkenean zuk zerbait jasotzen duzu, ez? Bai, musika, antzerkia, dantza, irakurketa, kuadro bat ikusteak, zuri hori emozioak sortarazten dizkizu, ez? Eta uste dut horrek nolabait ere bilustu egiten zaituela, hau da, zu bazoaz antzerki bat ikustera eta zuk aurre ikuspen batzuk dituzu, pentsaera bat, eta antzerki horrek ikusteak dena botaldizu atxera, hau da,
jarri alzara pentsatzen, zuk pentsatzen duzunari buruz, hau da, ez dakit, hausnarketa bat egin dezakezu, zure bizitza ikusteko moduari buruz. Eta uste dut, horren kontra batxutan guk ere mugak jartzen ditugula. Eta are gehiago, pues, hori instituzioetatik eta uste dut horregatik ez dela inbeste zabaltzen. Porque izugarri pentsarazten dizu, kulturak, pues hori, gauza ezberdinak ikustea, gauza ezberdinak entzutea, eta hori pues, norbanakoei pues, buruari ematea da, eta buruari ematea sortzen dizu. Eta orduan, pues, dut ez duela interesatzen hori, oza, norbanakoek askunde hori izatea. Pues de aquí te bai, bai. Asaldu naiz. Asaldu da osara primeran. Pedro, zure kasuan, zelan ikusten duzu plantatutako galdera? Bai, bueno, nik jasetzen egaren momentu honetan edo egera honetan, jendea ilusina galdu dauen momentu honetan, jendea kiparra galdu dauen momentu honetan, eta hau bueno, berpisteko zeo zer egin behar den momentu honetan, nik uste argizia da kultura. Eta gainera, kultura barik inoiz izango, ez gara izango libre. Eta horrek badakite. Baino behar dugu kultura, inoiz baino gehiago. Da argizia. Da argi bakarra. Ez ez dago besterik, jendea ilusio barik dago. Argia berda, argia, ilusinoa. Eta kultura hori da, ilusinoa. Ilusinoa dana positiboa, bere negatiboa. Baina hori momentuetan musika negatiboa igual alde batera utzi behar izango du. Eta oso ona da, eta oso politxe, baina nik ustek argia behar dugula. Eta ez badira enteretan galduta gauz. Jaizu, behar, kultura behar da, inoiz baino gehiago. Bai, gainera, osasuna zein beste hitz egiten den une honetan, ba, kontzo, sustatu osasuna kulturaren bitartez, zeren eta osasunare bai da osasun psikologikoa. Bai. Eta ez dugu bakarrik eraman behar musuko bat ez kontagiatzeko, baizik eta egin behar ditugu gauzak ongi sentitzeko pertsona bezala. Eta horregon daiteke ba, artearen funtzioa, ez? Eta nire ustez azken finean artea jarri behar dara bai jendaren esku, eta nau da jaitzi hegemoniati, jaitzi ez dakit zerutik, zeren eta askotan ematen du, bai guk egiten dugula gauza estrapto, guazek ez dakit zer, baina nire ustez ze komunidadaren erreminta bat da, hau da, antzerkia, musikak, badira erremintak, jartzen zaituena horizontalki, besteari begira eta lan egiten. Osa, zuk ematen diozu bakoitzari musika instrumentu bat, danek parte hartu dezakete, gauza koral baten. Hori izugarrizko indar bat indarra dauka komunitarientaren tzat, edo antzerkien tzat berdina. Eta ere egiten dizu egon basarela horrune horretan, ze ez baldin baduzu maten zure nota, edo ez baldin baduzu botatzen zure esaldia, badodan apikutara, eta gian zenokan minutu bateko gauzatzu bat, baina egon bar zinen hor. Orduan jartzen zaitu komunitatea izateko erreminta oso egokia, zen eta presentzia, kontzentrazioa, eta gauza pila bat lan ditzazkezu olako bueno, arte ezberdinen bitartez, gauza koralak dirilako askotan, eta implikatzen durako behar duzula teknikoaren laguntza, behar duzulako, pos, igual margolari baldin bazara, jakin behar duzu non erosi zure retratua, oza, non erosi zure kuadroa margotzeko kontuak, edo noren gana joan ez dakiz eskatzeko, zapa da, komunitate bezala aurrera egiteko eta garatzeko espazio bat. Horizontalean jartzen zaituena besteari begira eta bestearekin izaten. Bueno, ba, uste dut, nahiko sakonki landu dugula gaurko egunean pandemia eta kulturaren harremana. Agurtu baino lehen, ez dakit zerbait ahaztu dugun, zerbait geratu den tintontzian eta mai gainean jarri nahi duzuen, edo gaurkoz bueno, ba, bukatutzat emain nahi duzuen eztabaida. Nire aldetik eskerrak emon gonbiteagatik, eta holako solasaldi bat irekitzeagatik, beraiekin hitz egiteko aukera izateagatik, tantzuteko aukera izateagatik. Hemen herriko jende txikia gara, eta edo aiaraldeko jende txikia, orduan oso interesgarria iruditzen zait espazio irekitzea, eskerrak emon. Eta bueno, jendeari animatu bihar faktoriara etortzera, ba, poesia zaurien ekendu liburuaren aurkezpenera. Politia, intimoa eta izan,
Mil esker nerea. Zagite goitz eta Pedro zeo zer utzi dugun tintontzian? Ez, nik uste, bueno, gai anitz jorratu ditugula. Eta hori, ba, nire partetik ere eskerrak eman gonbidapen honengatik, horrelako mai inguruak sortzeagatik eta aurrera jarraitzeko. Mil esker goitz. Espero dugu burubi olazte iregita ikustea ere. Datorren larun bat, ostiraleta larun batean. Eberto, badaukagu... Espam, espam. Badaukagu hori txordu bat, bueno, ba, ikusleen txat. Eta Pedro, ez dakite ba, azken ningun mesu bat botan nahi duzu? Ez ja, gizia horik ezea dandana esan duz. Bueno, hori ze, esan da horiena, ba, eskerrak eman konbitatzearrean, eta, bueno, eta gainera, euskaraz berriz berbaitzeko aukera ematearren. Mil esker zuri, Pedro, eta gainera alegina egiteagatik. Eta bueno, ba, mil esker nola ez gonbidatu behi, eta kameraren bestaldean egon direnei ere, ba, publikori gabe, azkenean ez dabe da, ez lukelako ba, zentu askorik izan. Ba, esan dakoa, mil esker eta urrengo itxordura arte.